Eguzkia ederra bildu dugu! Zu eleandia inen dugu! Bai. Gainera gaur egun berezia da, Katalin. Gaur San Juan bezpera da. Bai, niri anitz gustatzen zaitegun hau, agitz magikoa da. Baita niri ere. Badakizu, sua eguzkiaren simboloa dela eta eguzkia bizitzarena? Horrengatik ospatzen dugu San Juanetan, udako solstizioa suak piztuz. Begira. Mukuru honetan ipiniko ditut kartoi eta txotx guztiak eta sua piztuko dugu. Zer diozu? Bai, nik biztuko dut, nik. Zotz eginen dugu, ondo? Ados. Dindan, maleran, malerako elizan, elizako plazan, hiru atxo dantzan, batak bertze ari, haren gratzi ari, peleikon, Martin buru gogorra, nonduk ire behorra, nik aizkora, biok maldan gora! Neri tokatu zait, nik piztuko duzua, Ea, non dauka txiskeroa, hemen, txe. Ordua. Ondo. Katalin, nola ziren hitz magikoak? Ona, barnera, txarra, ez dut gogoratzen. Onak barnera, gaiztua kanpora, sarna fuera! Onak barnera, gaiztua kanpora, sarna fuera, horrela? Bai. Oroitu, 3 aldiz egin behar duzula salto. Eta 3etan hitz magikoriek erran behar dituzula, Holaxe egingo dut. Ona barnera, gaiztua kanpora, sarna fuera! Iepa! Jupala! Ona barnera, gaiztua kanpora, sarna fuera! Iepa! Ona barnera, gaiztua kanpora, sarna fuera! Iepa! Matxin, zer iruditzen zaizu brasa horietan, xingar eta txistorra pixka bat erre eta gero jaten bat ditugu? Ez duzu txinetxiko baina gozeak ilan nago. Ekarri dituzu? Noski, ekarri ditu dala. Zu gozeak hilda? Ez dut sinesten hori ezinezkoa da. Mati! Tira, ekarri beharreko guztiak afari goxo bat prestatzeko. Begira. Matin, aragia prestatzen duzun bitartean ipuin bat kontatuko dizut? Noski? Munduan anitz diren bezala eta nire moduan, baziren gusi handia zuten 2 lapur. Egun osoa zeramaten jangabe, eta pentsatu zuten artzain bati lapurtuko ziotela bildotx bat. Iluna barra iritsi zenean, artzain baten etxolara hurbildu ziren. Patapatum, patapatum. Artzainak etxolaren ondoan zituen ardiak. Eta barruan zegoen afaltzen lasai ederrean, zutondoan. Hori ikusita, lapurrek plan bat prestatu zuten. Bueno, ni joanen nauk eta entretenituko diat pixka bat. Eta ik askiduk orduan, txak, lapurtzea bildotx bat. Horrela gero, janen diagu. Ados! Lapurretako bat artzainaren gana joan zen eta arekin solasean hasi zen. Gabon, baita zuri ere. Solas eta solas, bitartean, kanpoko aldean zegoen bertze lapurra. Adi, leihotik begira. Barruan sua zegoen eta ardiak han ziren. Orduan, barruan zegoen lapurra arrimatzen hasi zen. Eta kantari errantzion bertzeari. Zikiro beltza ona da baina, hobea buztan zuria. Izan ere, lagunari jakinarazi nahi zion buztan zuria hobea zela. Orduan bertzea, buztan zuriaren gana hurbildu. Hartzen hasi, eta bapatean sua pixka bat piztu zen. Eta berriz kantatu zion. Estaladi, ageria izertia, su honek argitzen baldin batu, ageriko jaiz guztia.
Lagunari hori adituta, gorde egin zen. Eta horrela lortu zuten hartzaina engainatzea eta bildotxa ebastea. Zei puin polita, Katalin. Ara, haragia prest dago. Ikusiko duzu orain ze bokata goxoa prestatzen dizudan. Ezin tentazioari eutxi eta erren naiz xingar puxka bat hartzean. Ai, Au, ama. miño. Ai, ama, non erretzara, Katalin. Sudur punta erretut. Tira, lasai, Tiritatxo bat ipiniko dizut. Horrela. Eta orain hitz polit batzuk esango dizkizut mina baretzeko. Senda, mina, kaka urriña, joan da zure mina, ako mina! Matxin, agian butiritatxo beharko ditut. Minan bi hartu dut, edo agian 3, edo 4. Mainontzi putz, txikiek beti berdin egiten duzue. 2 sosen pupua, 4 sosen trapua. Badakizu zer esan nahi duen horrek? Ba, mina txikia izan da ere, benda luzeak edo tirita pila jartzen dituzuela. Ikusiko duzu nola tripa beteta, mina pasatzen zaizuen, ama, nire mingainamos, eskatu dut. Eta orain nur da mainontzi putz? Altxu eta maltxu, biak igualtxu. Baina mingaina eskatu dudala, Katali. Piztuta daukat.